Hola, buenos días. It's fantastic to be here. Egunon, zoragarria da hemen egotea. Hirugarren aldia dut hemen Donostian eta nire ustez Europako hiririk onenetako bada eta agian munduko onenetako bat. Inglaterratik asko etorri gara eta argi dago itzuli egingo garela behin eta berriz Erresuma Batutik. Tuitak bidali ditugu Erresuma Batura eta mundu guztia zoratuta dago. Eguraldia pintxoez hitz egiten entzun du, gaituztenean. Dona eta biok elkar hitz egiten aritu gara goizean zer gai jorratu zertaz hitz egin adosteko eta nik bikaintasunaren gaira, lanbideziketaren bikaintasunera itzuli nahi dut. Atzoko eguna zoragarria da eta labur bildu nahiko nituzke ideia batzuk. Atzoko islarietako askok egia esan bete-betean asmatu zuten beren proposamenekin. Zergatik handa ingarrantzitsua lanbidezik eta etorkizunerako, ba esan zuten guztia izan zen oso, oso egokia. Hemen egiten dugun guztia, bere funtsezkoa izango da etorkizunerako. Hitz egin genuen nolari den aldatzen, lanaren mundua, teknologia nolari den aldatzen gure bizitzak, eta nola aldatuko duen guztia. Atzo, aipatu genuen baita ere, zer nolako zailtasunak dauden, anistasunarekin edo inklusioarekin lotuta. Baina nik harago joan nahi dut eta bikaintasunaren gaia ikuspegi pertsonal batetik jorratu nahi dut. Atzo teoriaren bat ere aipatu genuen, bideo zoragarriak ikusi genuen, baina baitaren nola baiteko egonezina sortu zidaten. Nik historia pertsonal bat, nire historia kontatuko dizuet. Egia esan, pixka luze xamarra da eta 10 minutu besterik ez ditut, baina tira, saiatuko naiz laburbiltzen. Eta nire ikasketa prozesua hitz egingo dizuet. Eta hortik aurrera, hiru ondorio ateratzen saiatuko naiz. Alde batetik ikasleen itxaropena, bizi osoko ikaskuntza eta empleatzaileen rola. Ni 17 urte nituela, durela urte asko. Ni langile klaseko familia batean jaio nintzen, ez genuen diru asko, baina ondo. Bizi ginen eta ez ginen ezertaz. Kexatzen hiru anaia nagusi nituen, eta guztiak utzi zuten eskola 16 urterekin ba horixe egiten zuelako gure klas mailako pertsonak. Eta beraiek aurrera jarraitu zuten, eta bizitza zoragarria izan dute, Eta hori da, bizitza polita dute, baina nik desberdina izan dut beti, eta nik beti pentsatu nuen nik ikasten jarraituko nuela, eta hori etzen bat ere ohikoa nire komunitatean. Eta bapatean, hortxe, nengoen, sukaldean eserita, ze amak esaten zuen guztio batera bazkaldu edo afaldu behar genuela, eta nire amak balio asko zituen, lanerako etikak, beti hitz egin zigun konfiantzaren garrantziaz eta hortxe ginen elkarrekin eserita eta esan nuen bapatean. Nire institutoan bilera bat dago Oxford edo Cambridge Universitetera joan nahi duten entzat eta nik nahiko nuke bilera horretara joan. Cambridge ia mundu osoko unibertsitate honenetako bat da. Eta horixe esan bezain lasterra nahiek begiratu ninduten eta esan ziaten zuzertze argela zara ala. Gu bezalako jentea ez da inoiz Cambridgera iristen, ez duzu ondo, ez zara egokituko, ez zaituzte onartuko, tontakeria hutsa da, gu bezalako jendeak ez du alakorik egiten. Eta hori niretzat desafioa izan zen, eta esanien, ba ikusiko duzue. Orduan gogor lan egin nuen, benetan gogor, eta ara iritsi nintzen Cambridgera. Hiru urte zoragarri pasanituenan, asko ikasi nuen, eta funtsezkoa izan zen nire bizitzarako asko ikasi nuen. Baina nire anaiek ere arrazoia zuten. Ze, egia da, ni ez nintzen ondo egokituan. Ez nintzen eroso sentitzen eta ez ninduten oso ondo hartu jendea bera txez, era, beteta zegoen eta ez geneunkan zer ikusirik, beraien bizitzak oso desberdinak ziren. Pertsona horiek uste zuten, ba mundua zuzenduko zutela. Eta egia esan Erresuma Batuan, ala da, bertan,
bertako agintarietako asko eskola pribatu honenetara joan dira eta gero unibertsitate pribatu honenetara eta azkenean ba gobernuan amaitzen dute gure lehen ministroa Oxfordetik pasa zen eta ikusi duzu zenbat tontakeria egiten ari den eta zen nahaste borrazea sortu duen. Beraz anaiak ere zuzen zeuden. Nik borrokatu egin behar izan nuen elitismoaren, arrazismoaren eta misoginiaren aurka. Eta ze lezio ikasi nuen? Ba, gure lanbide heziketako sisteman saiatu behar garela gazteei eskaintzen edo helarazten ideia lor dezaketela. Edozein pertsona irits daitekela oso oso gora eta pentsatu behar dutela edo zertarako gai direla. Nire familiak ingurukoa besterik ez zuen ezagutzen. Eta nik erakutsi ahal izan nien edo zer gauza dela posible. Beraz, baina nire kasua ezoikoa izan zen. Eta gure sistemak begiak ireki behar dizkie. Gazteei espektatibak izan ditzaten, itxaropenak bizitzan, ambiziotsuak izan daitezen eta askotan beraien gazteek, beraien itxaropenak espektatibak mugatzen dituzte, ba hori inguruak mugatzen dizkielako. Ez dutelako besterik ikusten inguruan eta guk emozio hori, motivazio hori, inspirazioa sorrarazi behar diegu. Hori da lehenengo lezioa. Zer ari zineten usteek, zer ari zarete egiten zuek zuen erakundeetan gazteak inspiratzeko? Jakin dezaten ambizioa izan dezaketela. Ze hori da garrantzitsuena. Ez dago zertan unibertsitate elitista batera joan. Besterik gabe, bermatu behar da zaie hori ambiziotsuak izan daitezkela. Garren kontzeptua bizi osoko ikaskuntza. Nire familia ni izan nintzen unibertsitatera joan zen lehena. Eta oso arronago, baina tira ez da sekulako lorpena. Baina gero ondoren nire ama joan zen unibertsitatera. 56 urterekin, 15 urterekin eskola utzi, 19rekin ezkondu eta 27 urterekin 4 seme izan ostean, nire ama nire esperientziak inspiratuta eta motivatuta 50 urte zituela esan zuen, ba unibertsitatera joaten saiatuko naiz. Anaiek ez zuten ulertzen, baina egin zuen. 4 urte pasa zituen unibertsitatean, gaztelania ikasi zuen, Sevillara joan zen gaztelania ikastera. Tamalez etzen Donostira etorri, baina oso oso ondo pasa zuen eta gizaki gisa asko hasi zen. Bere bizitzan osoan zehar lan egiten jarraitu zuen, baina ikasketa hori funtsezkoa izan zen bere bizitzarako. Beraz, zerrari gara egiten beste pertsona batzuk inspiratzeko 40, 50 urte dituzten pertsonak inspiratzeko uler dezaten bizi osoan ikasten jarrai dezaketela. Nola esan hori gaizki ordaindutako lan bat duen pertsona bati inoiz ezer ikasi ez duenari esan behar diegu lanbide heziketa hor dagoela beraientzat eta aukera badela. Guk ez badiegu esaten 40, 50 urteko pertsonaiek hor geratuko dira atzean. Eta ez dira teknologiaren munduan sartuko. Horregatik gu izan behar gara haien inspirazio iturri eta asko dugu egiteko hor. Eta nire hirugarren elementuak enplegatzaileetan jartzen du. Arreta, ez dugu asko hitz egin horretaz eta rol funtsezkoa betetzen dute lanbide heziketan enplegatzaile asko ez dira beharradina inklusiboak, ez dira beharradina anitzak, askotan esklusiboa dira eta ez inklusiboak. Eta oso ez dute ikuspegi zabal bat, ez dakite bat nor enplegatu aztertzeko unean. Oso jende gutxi enplegatzen dute eta ez dira bat ere anitzak. Guk oso ez ditugu nahikoa pertsona beharrezko gaitasunekin, beraz orain ikuspegi horiek aldatu beharrean daude eta mentalitatea ere aldatu behar dute beste profil batzuk behar dituztelako. Beraz, enplegatzaileak hasi dira beste modu batera pentsatzen eta hori ere oso positiboa izango da inklusioari, aniztasunari begira. Hala ere, hor ere asko dugu egiteko. Enplegatzaile horietako asko batez ere eteetan laguntza behar dute. Bultzada bat eta gure
erakundeek eta FTPek funtsezko rola dute hor ere. Anistasuna onartuko duen edo aintzatetxiko duen ikuspegi bat izateko. Beraz, nire hirugarren erronka hori da, zer ari gara egiten sektore eta erakunde gisa enplegatzaileak aholkatzeko eta inklusiboagoak izan daitezen. Ze ondo egiten badugu eta begiak irekitzen badizkiegu gazteei, pertsonak, 40-50 urteko pertsonak inspiratu baditzakegu, enplegatzaile hoiek inklusiboagoak badira, orduan bai egongo da bikaintasuna guztiontzako lanbide heziketan. Eskerrik asko.